Tamalez, nabarmenki eta inongo zalantza izpirik gabe atzeraka. Pena da hori esan beharra, jakina, horrek min handia ematen dit, baina hala da. Eta ez doa atzera gainera imperialismoak egiten digunagatik, horregatik ere bai jakina. Baina nila horrek ez nago horren bestea saldatzen, ez dut ulertzen eraso baten edo eraso bakoitzaren aurrean jendea oraindik asaldatzea, ez dago eskubideri nola egiten diguten hori, biktimismo horrek ni jartzen hau zutan. Ze, ja, horren gainetik enberko genuke. Bakigu zer den, bakigu zein den bere helburua. Gure suntsipena, hala da, gure likidazioa bilatzen du imperialismoak. Berdin da ze kareta jartzen duen, orain demokrazia esango zaio, baina imperialismoa da, bortitza gainera, totalitarioa. Orduan, horrek berak erakusten du, zuk beste zerbait espero duzula horrengandik, menderatuta zauzkan horrengandik. Espero duzu hori ez egiteko gai dela. Eta gero eta gehiago entzut ditut holakoak, eta sentitzen dut herria zentzorretan atzerakari dela nabarmen. Aurrera egiteko beharko luke bere errealitatea izendatu. Zu minbiziak jota baldin bazaude, ia akabatuta zehola gaude, gutxienez jakin behar duzu zinen zure diagnostikoa. Eta hortik aurrera zure indar guztia jarri sendatze horretan, ez da? Azkeneko 50 urtetan herriak zenbateraino egin duen atzera da ikaragarria. Azkeneko 500 urtetan estrategiarik gabe eta beti biligara nora ezean eta, baina azkeneko 50 urtetan esango nuke inboluzioa ikaragarria dela. Batez ere ideologikoki gure printzipioak ukatzen ari garelako. Pasatzen zaigun hori ere ukatzen ari gara. Hemen dago gizarte bat, demokrazian bizi dena, defizitarioa, neurri batzutan, torturatzen da, eta presoak ez dituzte ongi zaintzen, eta baina azkenean demokrazian gaudela inork ez du zalantzan jartzen, behintzat askok ez. Eta horregin, zer nahiago du imperialismoak hori baino, ez? Aitortu diogu demokratikoa dela, aitortu diogu zilegi zaiola hemen egotea. Aukera bezala ere kontemplatzen dugu. Orain gure arteko elkarbizitza hori da helburua eta inboluzioa, ideologikoa ikaragarria da. Orduan, ideologia da herri baten edo pertsona baten jokaera determinatzen duen ideia multzoa, ezta? Ideia multzo hori ez baldin baduzu argi, zure jokabidea ere. Eta, karo, zuk ideologiarik ez baldin baduzu, pentsatu behar duzu, etsaiak baduela, ongi markatua gainera. Eta zuk ez baldin baduzu zeurearen arabera jokatzen, egingo duzu jokatu, modu inkonsiente baten bada ere, berari komeni zaioen bezala. Erortzen gara, jartzen dizkigun tranpa guztietan, denetan. Tamalez, herria atzerak doa, baina, nor da herria, ez da? Nik ez dut egiten edo nik ez dut dola pentsatzen herria salbatu nahi dudalako. Herriak askatasunaren alde borrokatzeko gai ez baldin bada, herriak ez du askatasuna merezi, punto. Nikola pentsatzen baldin badu, nik neregatik egiten dut. Ni salbatu naiz. Nere burua behintzat emantzipatu da. Ni bezalako asko bageunde, herriak aurrera egingo du. Batez ere, hori, gure burua izendatzeko gure betaurrekoak behar ditugu. Ez? Etsai menderatzaileak eskaini dizkigun horiek. Emantzipazioa ematen denean barnetik, horrek ematen duen babesa, horrek ematen duen duintasuna ikaragarria da. Eta nik deia egiten diot herriari, horri heldi ezaion, arren. Ia akabatuta gaude, nik ezagit jendea horretaz ohartzen den. Jendea beti pozi dago, hemen beti sortzen dira ilusioa, beti dira garai berriak. Harrigarria da, ez da? Ze beste batzuk ilusio ikusten tokian, nik ikusten dut nora ez da? Neurri baten nahiko nuke batzutan itxutasun hori, ez da? Baina aske zarenean barrutik behintzat, badakizu, zapaldua zaudela, baina badakizu zure burua inork ez duela konkistatu. Eta horrek ematen duen babesa eta duintasuna hori ikaragarria da. Ze, guri debate bat ez liguke inork irabazi ahal izan behar. Hori da, hola, guk arrazoia dugu. Orduan, egin beharko genuke arrazoiaren kudeaketa fin bat, bai? Baina gure arrazoiaren suntxiketa ikaragarria egin du imperialismoaren ideologiak. Lavado de cerebro total. Kolonizazioa horretan datza. Jendeak kolonizazioa, hitz egiten duen horrek. Pentsatzen du zerbait eterega dela, edo kolonizazio horretan gauzatzen da. Gure burua kolonizatzen gaituzte, eta sindrome bat gainera, ez zaigula guri bakarrik pasatzen, hori herri kolonizatu guztiak pasatzen zaigu.
Beraz, ez da horren gaitz arraroa ere, baina horretaz jabetu behar duzu, horren jakinaren gainean egon behar duzu horri aurre egin ahal izateko.